Komentatuko dugu azkar batean guk bizitakoa eta gero komentatzea nola dagoen orain historia. Flotillaarena lehen komentatu da gaur berriro ere abiatu direla, baina duela gutxi esan digute berriz ere bueltatu direla Turkiara. Arazo batzuk izan dituztelako teknikoak bai sarearekin eta orduan ezin zirela abiatu. Eta nahiko txo luzatuko dela oraindik ere misioa. Orduan bai eskatu dute mantentzeko arreta, mantentzeko begiak gainean, ze luzatuko da desente, eta hau ja azkeneko etapa denez, interzepzioa egotekotan datozen egunetan egongo dela. Eta horrekin ere gogoraztea Flotillatik, Euskal Herriko delegaritzatik zehaztu ditugula mobilizazio batzuk, segun eta zer gertatzen den, eta hori, adi egoteko. Ez dakik komentatzeko, gehientxonek ja jakingo duzu, Patxi eta biok bere kasuan atxilotua izan zen, eta nire kasuan erasotua, armada sionistaren gatik. Eta, gogoraztea, zen nolako impunitatearekin aritu dien Israel lehenengo momentutik, Greziako ez kolaborazio, baizik eta kooperazio osoarekin, Greziako armadak ere bai paper garrantzitsua izan zuen lehenengo momentutik. Naiz eta ur internazionalak izan, Greziako ur ribereñoak esaten zaiona ziren, Mediterraneo erdia zen, Gazako kostatik 1500 kilometro baino gehiago zegoen, eta inorrek ez zuen espero horrelako interzepzio azkar bat. Lehen momentutik, indarrez erasotuak izan ginen, bai tiroak, bai kolpeak, bai gerora atxilotutako jendei, tratu bortitza eta saizetatia gori tortura latzak. Eta esanguratsua ere bai nola komunitate internazionalak ez duen inolako babesik edo eraso horren aurrean ez duen inolako aurrera pausurik eman, ez? Europan eta ez nazioartean ere. Orduan, gure kasuan esan bezala, Israeleko armadako barkura eraman zituzten kide gehienak, beste batzuk nire kasuan deribara geratu ginen, horret dakarren arrisku guztiarekin. Zorionez, Open Armseko erreskate itxasontzia handiak hartu gintuen, eta haiei esker, Kretako kostara iristeko aukera izan genuen. Gure kasuan, gu izan ginen azkenetariko barkua interceptatzen. Gu jasotzen ari genituen adurren barkuko mezuak eta genekien intercepzioa izaten ari zela. Orduan momentu batean sartu ziren gure barkuan, probara eraman gintuzten, belauniko jarri, bridekin lotu, eta eraman gintuzten beraien espetxe barku batera. Espetxe barku horretan ez denekien nora joaten ari ginen, espetxe barkua zegoen nola kontenedore batzuekin montatu zuten nolako espetxe bat, eta egon ginen hor, ez denekien Israelera joaten ari ginen, ez nora. Espetxeko momentu horiek nahiko gogorrak izan ziren, frekuentoak egiten zituzten, violentzia handiz tratatzen gintuzten, pero egin barri nuen lo bata besteen gainean, jende asko egin barri zuen lo kanpoan, gauean botatzen ziguten ura, lo ez egiteko. Baina, ala ere, ongien ikusti dauka doritzapen hona, preso, baitutako kide guztiak elkarrekin, eramanten zutenean jendea, montatzen genituen horrelako manifestazioak espetxe barruan, eta gotea oiukatzen Palestina askatu jende horren aurrean, oroitzapen nahiko politala. Gero, entzutea ere saiz, atera zenean, gu entzuten gintuzten, eta gure oiuak ematen zutela indarra, zerbait balio izan zuen horrek. Eta gero ere balio izan zuen, atera gintuzten hortik Kostiaka, kide batzuk ospitalera joan behar izan ziren,
Eta gero, hori, Madurek esan duen bezala, Grezia kolaboratu zuen interzepzioan. Eta gero hor Greziako jendea oso ongi portatu zen, espontaneoki mugimendu oso indartsua antolatu zen, guri kriston babesa eman digute, hango etxe okupatu batean egon ginen lo egiten, eta hori izan zen gehien bat gure esperientzia. Hemendik nik uste badela garrantzitsua azpimarratzea zenbait gauza, lehenik eta behin denok dakigu, guri gertatu zaiguna ez dela ezer gozada bat izan, guri gertatu zaiguna ez da ezer, konparatuta palestinarrek bizitzen dutenarekin. Gero ere, niri askotan jendeak esaten du, eta Europak ez du egiten ezer, eta nik esaten du, no, Europak egiten du, Europak kolaboratzen du honetan. Orduan, pues hori, hay que dejar de pedir peras al olmo, eta bueno, esan ikuste argi gauza. Grezia kolaboratu du gure interzepzioan, eta Europak utzi du hori gertatzen. Orduan, niri hori iruditzen zait puntu oso garrantzitsu bat. Eta gero, hori, ere azpimarratzea, naiz eta interzepzio hori jasan, jende asko misioarekin jarraitzeko erabakia hartu duela, jende asko bi aldiz izango dela interzeptatua misio honetan, orduan jende horren indarra ere garria dela eta gu babestu behar ditugula guztiak jarraitzen duelako aurrera misioa. Eta itsasoko misioaz gain, ere badago atzo atera zen lurreko konboi bat, Afrika iparraldetik Rafaraino joateko ditu hori ere babestu inbazaiura. Igual bai komentatzea, Saif eta Tiago, Saifen kasuan nazionalitate espainiarra duen kidea da, hori nolabait nabaritu da gehiago ere bai, Espainiar estatuko komunikabideetan, baina hori ikusi dugu